Kaixo, hau bezalako portuetatik abiatzen ziren garai batean euskal nabigatzaileak, eta gaur berriz hemengo zientzialariek munduko txoko guztietan ikertzen dute, adibidez Antartikan. Paraje haietan ibiliko gara gaur, 12.000 kilometrora tira. Ez gara gu, haraino joango. Haien espedizioetatik itzuli berri diren zientzialariei galdetuko diegu zeren bila joan diren hain urrutira. Eta nola lan egiten duten zeropeko temperaturatan. Ahas gaitezen! Senpereko udako eguraldi epelaz ari dira gozatzen Salmebol 4 proiektuko ikertzaileak. Urte hasieran Kerguelen uharte subantartikoetan izan ziren landa lana egiten, bestelako eguraldi baldintzekin. Proiektua 1954 urtean abiatu zuen INRAEk, Frantziako elikadura, nekazaritza eta ingurumen institutuak, uharte haietako salmonidoen bilakaera aztertzeko. Aurtengo ikerketa kanpaina, INRAEko eta Euskal Herriko Unibertsitateko ikertzaileek osatutako lantalde batek egin du. Kerguelen uharteetara iristeko, ohikoena Parisen hegaldia hartu eta Reunion uharteraino joatea izaten da. Han izan ohi da Marion Dufresne itsasontzia. Barku honek urtean 4 aldiz egiten du joan etorria Kerguelen artxipelagora, zientzialariak hartu eta uzteko batez ere. Bidaia luzea da, izan ere, Kerguelen uhartea urruti dago toki guztietatik. Pinguinoak, albatrosak, petrelak, izurdeak eta besteak beste itsaslehoiak aurkituko zituen, 18. mendearen bukaera aldera, Kerguelen artxipelagoan lur hartu zuen lehen pertsonak, baina amu arrain eta izokinik ez. Izan ere, uharteko ibaietan ur garbi-garbia baino ez zegoen. 1950ko hamarkadan, lehen base zientifikoa ezarri zen Kerguelenen, Porto France izenekoa. Zientzialarien elikatze beharrak osatzeko, zenbait salmonido espezie sartu zituzten uharteko ibaietan. Gizakiak elikatzea beste helbururik izan ez zuen ekintza hura, zientzialarientzat bizi laborategi zoragarria bihurtu da. Kerguelenen oso urruti dagoen artxipelagoa denez oso espezie gutxi daude, oso soporreak dira, eta orduan badira hainbat galdera ekosistema konplexu batean zailak direnak erantzuten eta ekosistema sinpletan harreman horiek erresago ikusten dira, eta hori da puntakoa. Lehen hamarkadetan, zientzialariek salmonidoak sartu zituzten eta ingurumen baldintza subantartikoetara egokitzen ote ziren egiaztatu zuten. Ondoren, egokitzea lortu zuten espezieekin epeluzeko monitorizazioa egiten hasi ziren datu eta laginak jasoz. Arrainen laginak lortzeko arrantza elektrikoaz baliatu dira Kerguelenen egon diren bitartean.
Horrela, eta behaketak eginez, zenbat arrain dauden zenbat esten dute. Zein abiaduratan kolonizatu dituzten errekak, eta bestelako azterketak ere egiten dituzte. On prend des échantillons d'écailles. Estaten laginak hartzen ditugu eta denbora luzez gordetzen ditugu hainbat analisi egiteko. Hazkuntza abiadura, genoma eta variazio genetikoa zein diren jakin nahi dugu. Eta agian, analisi kimikoen bidez jakingo dugu nora joan ziren. Adibidez, analisi isotopikoak egiten ditugu ikusteko arrainak itsasora joan ziren ala ur gezatan geratu ziren. Orain arte egin diren azterketetan, ikertzaileek ikusi dute sartutako arrainetako batzuk desagertu egin zirela. Beste batzuek sartu ziren erreketan irautea lortu zuten, eta espezie bat artxipelagoko ibaiak kolonizatzeko gai izan da. D'autres espèces ont plus ou moins survécu dans les rivières dans lesquelles elles ont été introduites. Beste espezie batzuk neurri batean lortu zuten sartutako ibaietan irautea, baina soilik amuarrain arruntak lortu zuen uhartea kolonizatzea. Bere bizi zikloan amuarraina gai da itsasora joateko haztera. Eta, gero, jatorrizko ibaira bueltatzen da ugaltzera. Baina, batzuetan erreka berriak kolonizatzen ditu. Itsasoko fase horri esker gerta daiteke kolonizazioa. Par cette phase marine que la colonisation peut se faire. 1960tik egiten ari den azterketak erakutsi du, besteak beste, izokinek ez dituztela ibai berriak kolonizatzen. Gizakiak sartutako ibaira bueltatzen dira behin eta berriz. Amuarrainek berriz, sistema eta erreka berriak kolonizatzeko gaitasuna daukate. Gainera, Kerguelenen amuarrain populazio handiak daude. Hortaz, ekosisteman eragina dute. Ez dira arrain espezie berriak, dira lehen etzeuden animaliak, lehen etzegon arrainik. Orduan espero dugu horiek komunitateetan izugarrizko eragina eukitzea, ze lehen zeuden komunitate oso sinpleak, ornogabe espezie oso gutxi zozkatenak, alga batzuk, eta orain sartu da bazkasarean goi-goian dago harrapakari bat. Eta orduan espero dugu horrek komunitateak goiti bera aldatuko zitula. Garraioiek elikatzen dira bertako ornogabez. Orduan espero duguna da ornogabetan ere gutxienez biomasa txikitzea. Eta horrek ere nolabait algei onura ekar diezaieke ornogabek ez luketelako algarik jango. Orduan espero duguna da hori ur-jauzi eragin moduko bat, ornogabeen biomasa txikitzen duna eta algena handitu. Uharteko bizidunen bizi baldintzak nola aldatzen diren aztertzea. Bizidun berriek inguru arrotz batera egokitzeko duten gaitasuna ikustea eta ibai berrien sorreraren lekuko izatea zirraragarria da. Eta galderak egiteko bidea irekitzen du, ez nola nahikoak gainera. Proiektu honek ahalbidetu gaitu gauza galdera guztiz berri batzuei erantzuten, eta gainera toki oso berezi batean. Holako artxipelago bat, eta beste mundu bada, ikuspuntu ekologikotik oso baldintza bereziak ezartzen dituna, eta ikustea hor nola gertatzen ari den batetik espezie arrotz baten inbasioa, espezie horren evoluzioa, eta horrek ze eragin daukan ekosisteman, da oso toki gutxitan erantzun daiteken galdera. Eta alde hortatik, oraingoz behintzat, dena oso interesgarria da. Interesgarria bezain zaila da horrelako ikerketa bat egitea. Urrun egoteaz gain, artxipelagoko bizi baldintzak gogorrak dira. La plupart de la vie sur Kerguelen, elle est concentrée sur la base. Kerguelenen bizitzaren zatirik handiena base zientifikoan egiten da. 80 pertsona bizi dira uhartearen ekialdean dagoen base zientifikoan. Eta handik lan egin behar dugun lekuetara joan behar dugu. Gehienetan oinez mugitzen gara. Itsasontzi bat ere erabili genezake, erabilgarri badago une horretan. 24 ordu pasa ditzakezu leku batera iristeko. Gauak eman behar dira ontzian edo bidean dauden txaboletan nahi den lekura iritsi ahal izateko. Eta gero landa lana dago. Ahal dugun guztia egun bakarrean egiten dugu.
Ikertzaileek lan handia egin dute, baina bidea ez da bukatu. Ibai batera espezie berri bat iristen denean, bertako bizi komunitateetan gertatzen diren aldaketak ezagutzea, mundu berri bat begiratzearen parekoa delako. Euskal Herritik 12.000 kilometrora mundutik isolatuta ikertzen dute Antartikan zientzialariek. Halako egoeran, osasun arazorik ez izateko prebentzioa da gakoa. Hala ere, zerbait gertatuz gero, mediku baten laguntza izaten dute. Idurre Labaka, Antartikako ikerketa base Espainiarreko medikua izandakoa da, eta bere eginkizunak, kezkak eta ardurak gurekin partekatzeko eskatu diogu. Eta jakina, han bizitakoak ere bai. Kaixo Idurre, zu izan zara Antartikako ikerketa base Espainiarreko medikua. Bai. Nola bukatzen du mediku batek 12.000 kilometrora lanean? Kasualidadeekin. Azkenian ni residentean nintzen, azken urtekoa, eta suertatu zitzaidan Kataluniara rotazioan joateko aukera, eta hango medikuekin egon nintzen eski estazioan, larrialditan, eta behin aipatu zuten, hoitako batan Antartean egon zala. Eta nik enun sekula horri buruz entzun. Kurrikuluma bidali zenuen, edo? Eta bai, lanean hasi nintzen behaiekin, residentzia bukatuta gero, eta handikan zeitxun esan ziaten, jun nahi nun, eta bai. Bereziki prestatu behar izan zenuen, han lan egiteko? Bai, arlo batzutan bai. Azkenean, famili medikua naiz, eta arlo hori gutxi gora bera kontrolpean, baino, klaro, mediku bezala joaten zara, ez daukazu ez erizainik, eta ez beste laguntzarik. Eta orduan, adibidez nik odontologiari buruz, tutik ez. Eta gerta daiteke, gerta daiteke, bai. Eta orduan, nire dentistarekin hitz egin nun, praktika batzuk egin genitun, eta adibidez hori, berarekin ikasi nuen. Beraz, alor askotan erantzun emateko prestatuta. Dana. Inbertzu mediku, erizain, psikologo, fisio, danetikan inbertzu. Psikologo esan duzu, burua ere prestatu behar da? Bai. Zer baldintzatan egiten da lan, emozionalki, pixkatu ukitzen zaituena? Isolatuta zaude. Azkenan zaude, 12.000 kilometrotara, uharte batean, komunikazioak satelite bidezkoak dira, baino faiatu dezakete, eta gero kontuan eduki behar da zerbait gertatzekotan handik ateratzeko aukera txikia badagoela, baino denbora behar duela. Zeintzuk dira kasurik ohikoenak Antartikako zure kontsultan? Egunerokotasunean azkenean hain eskura zaude, edo zer gauzangatikan normalean uskeriak izaten dira, ez? Bai, glaziarrera igotzen dira, mendira joaten dira, eta urradurak, edo min muskularrak, buruko minen bat, edo belarriko mineren bat, gauza oso ohikoak. Eta kasu larririk tokatu zaizu, suertatu zaizu hartatzea? Zorionez larria ez. Izan genuen susto txoren bat, egon zen, txango batean atera ziren ikerketa lagin batzuen bila eta momentu batean komunikazioa galdu genuen, eta ez genekien zerbait pasa zitzaien, ez zitzaien pasa, eta han azkenean hotza da, ez? Bai, itxasora ateratzen direnean norbait uretara erortzea, edo glaziarrera joaten direnean istripuren bat egotea. Eta azkenean bertan gaude, baino iritsi arte eta hortikan atera arte. Antartika basamortu bat da, izoztutako basamortu bat. Urtean 200 mililitro ur jasotzen dira kontinente osoan, hau da, Gipuzkoako edozein herritan jasotzen denaren 8. Eta hala eta guztiz ere, landareek aurkitzen dute modua horren baldintza gogorretan bizitzeko. Muturreko baldintza horietan bizirauteko gai diren espezieak zerk egiten dituen berezi ezagutzeko lanean ari dira Euskal Herriko Unibertsitateko ikertzaileak.
Uda Australian bildu zuten materiala prozesatzen ari direla aurkitu ditugu Zientzia eta Teknologia Fakultateko laborategian. Existe en general una especie de norma. Biologiaren barruan badago arau orokor bat, zeinaren arabera oso agarroak diren, fotosintesia egiten eta hazten oso onak diren espeziak eta aldi berean oso baldintza zailetan bizirauteko gai direnak. Arau horren salbuespenak aurkitzeak oraindik aurreikusi ezin ditugun ate berrietarako giltza eman diezaguke. Antartikako landareek muturreko egoeretan bizirauteko eta hazteko gaitasuna dute. Horren froga ikus daiteke ura lortzeko duten gaitasunean. Ohiko pluviometroek 0 milimetro ur erregistratzen dutenean, Antartikako landareek ezkutuko prezipitazioa baliatzen dute ura eskuratzeko. Hau da, lainoa, lanbromea edo elur xehe-xehea. Antartikako azterketei esker jakin dute hori ikertzaileek. Orduan, hori ikertzen saiatu gara, mota ezberdinetako pluviometroak instalatuz, ezkutuko prezipitazio hori jaso ahal izateko, eta aldi berean bertako organismoen hidratazio maila neurtzen eta segimendu bat egiten. Hala, ikerketak erakutsi du Antartikako organismo fotosintetikoek eskuratzen duten ur-gezaren erdia baino gehiago ezkutuko prezipitazioaren bidez lortzen dutela. Orain arte itsuak izan gara. Ez dugu ikusi erabiltzen duten baliabide hidrikoaren erdia. Antartikako klima gogorrean 2 landare baskular bakarrik bizi dira. Hau da, landarean zehar elikagaiak eramateko ehunak dituzten 2 espezie baino ez daude. Baina alga, liken eta goroldioen 400 espezie baino gehiago deskribatu dira. Jasotako laginen analisi biokimikoak egiten dituzte laborategian. Besteak beste, temperatura baxuetan hazteko duten gaitasuna ulertu nahi dute. La mayoría de los organismos, aunque vivan ahí, crecerían mejor a 15-20 Bertan bizi diren organismo gehienak hobeto haziko lirateke 15-20 graduan. Baina gai dira egun batez 10 gradura iritsiz gero, une hori aprobetxatzeko, bere metabolismo osoa martxan jarri eta hazteko. Gure azken helburua da hori nola egiten duten ulertzea. Nuestro objetivo final sería entender cómo lo hacen. Eta horretarako, Antartikan jasotako landare laginak aztertzen dituzte, bizirauteko duten gaitasunaren gakoa, haien konposizioak argituko duelakoan. Molekula ezberdinen kantitatea neurtzen dugu, momentu ezberdinetan, horren informazioa jasotzeko bai azukre ezberdinena edo pigmentuena adibidez. Urtzen ari den izotzetan hazten diren alga mikroskopiko batzuek pigmentu gorri bat dute eta elurra arroxaz koloreztatzen dute. Eremu zabalak har ditzakete. Fenomeno deigarria da eta bere hedadurak badu garrantzia. Elurraren gainean dagoen edozein gauzak kolorea badu, eguzkiaren erradiazio gehiago xurgatzen du eta elurra azkarrago urtzen da. Landareak nola bizi diren ez ezik, klima aldaketa eragiten ari den atmosferako CO2aren kontzentrazio hazkundeari nola erantzuten dioten ere ikertu dute. Horretarako, Antartikan bertan esperimentuak egin dituzte. CO2 kontzentrazio handitan izan dituzte landareak eta haien erreakzioa neurtu dute. Hasta ahora, Antartikan bizi diren organismo fotosintetiko gehienak ez dira landare baskularrak eta orain arte ia ez da jakin horrelako egoerei nola erantzuten dieten. Antartikako tundraren erantzunari buruz ez dago informaziorik eta aurten ikerketa hilo horri ekin diogu. Jasotako lagin eta neurketa guztiak prozesatuko dituzte hurrengo hilabeteetan, berriro ere Antartikara bueltatu aurretik. Ikerketa egitasmoak beste laginketa kanpaina bat egitea aurre ikusten du.
Ikertzaileak gogotsu daude. Antartikan lan egiteak natura dokumental baten parte sentiarazten baititu. Zein izango litzateke horrela gaizki pentsatzen jarrita kasurik larriena, zein elitzaizuke gustatuko inoiz hartatzea? Litzaidak bat ere gustatuko hemen emergentzitan hartatzen ditugunak. Bai edo larrialdietako apendizitis bat, edo bihotzeko bat, edo iktus bat, edo horrelakoren bat gertatzea. Ez da pentsatu ere. Ez da pentsatu ere. Azkenan hor gauzak azkar egin behar dituzu eta azkar egiterik ez dago. Badazkagu baliabideak pixkatean aguantatzeko, baino sendatzeko ez. Horrelakoetan, telemedikuntza bada, ez, aukera bat, ez da? Hombre, ni joan nintzen hemendikan nire lankideen agenda guztiarekin, badazpada. Badazpada ere, aizu. Hori da, eta geroan berez ez daukagu WhatsApp eta horrelakoak ez dauzkagu, ikerlariek erabiltzen dutelako handagon banda guztia. Baino, larritasunen batean behar izan ezkero, beti ere aukera zegoen hemengo ospitale mediku edo norbaitekin kontaktatzeko eta laguntza eskatzen. Esaten bezala garrantzitsuen ez da jakitea, dakinaren telefonoa izatea. Esan duzu mediku gisa, prestatu behar izan duzula, jakintza algorra askotan, pixka bat jantzi, ez da? Ikertzaileek prestatu behar izaten dute, ara joan aurretik? Bai beraiek eta bai guk. Ara joaten garen guztiek, nire bizitzan egin dituan azterketa mediko kompletoenak, ara joan aurretik egin Hori da, oso... Zer nolako azterketak dira? Danetikan, analitika, oso analitika kompleto bat, eta gero elektroa, radiografia bat, ekografia, adibidez giltzurrunetan, ez baduzu inoiz kolikorik izan, baina agian baduzu harri txikitxoren bat jakin gabekoa, eta ekografian detektatzen baldin bada, printzipioz ez duzu posible baterik. Koltxo, ze interesgarria. Hotza aipatu duzu, zer nolako hotza? Uste nuen gehiagorako izango zela. Egia da hango udaran joaten garela, eta orduan hango udaran 0-10 gradu inguruan ibiltzen gara, eta, ohitzen zara, bai, ongi. Hotzak dena baldintzatuko du, ezta? Bai ikertzaileen lana, bai zurea ere. Bai hotzak eta bai eguraldiak. Egunero egiten genituen eguneko azkeneko orduan bilerak, urrengo eguneko planteamendua egiteko, eta meteorologoa geneuzkan gurekin, eta meteorologoek egiten zuten predikzioaren arabera, urrengo eguneko planina antolatzen zen. Hotzetan lan egiteko eta ikertzeko prestatu daiteke bat? Bai, prestatu baino, agian ez daukazu prestatzeko aukero, agian bai, ohitu egiten zara, bai berora bezala edo alturara bezala, ohitzeko aukera duzu, baina gero batez ere babesteko aukera dugu. Eta beti baita ere, hidratatzea eta bero jatea, bero edatea, beti ongi dator bai. Alkohola edatea ona da gorputza berotzeko? Ez. Pelikula askotako eszena tipikoaren bi elementu, muturreko hotza eta alkohol paiartragoa gorputza berotzeko. Fikzioa, baina gutxitan dator bat errealitatearekin. Azalazpian dauden odolodiak dilatatzen dituenez, alkoholak bero sentsazioa eragin dezake, hori egia da. Alkohola edatean ordea, odol fluxua areagotu egiten da, eta sentsazioaren kontrako efektua eragiten du, ohi baino bero gehiago kanporatzen da azalaren bidez. Ondorioz, gorputzaren temperatura jaitsi egiten da, batez ere inguru oso hotzetan. Hipotermia bat izateko arriskua handitzea bai, hori eragiten du alkoholak. Zentzuk dira, hotzak eragin ditzaken osasun arazo nagusiak edo ohikoak? Bereziki bi, bai izozketak eta bai hipotermia. Egia da oso eremu kontrolatua dela. Denbora guztian gaude talkiekin eta irrati bidez komunikatuak,
Orduan zaila da horrelako egoera batean topatzea. Baina bai, bi baldintza nagusienak izango litzatezke izozketak eta hipotermia. Eta zer egiten da horrelakoetan? Hipotermia edo izozketak ekiditeko esan dugu ondo jantzi? Bai. Eta zer gehiago? Eta gero prestatzen dugu behin gertatuko balitz, horri aurre nola egin, gure lankideak eta prestatu egiten ditugu baita ere. Orduan, protokolo moduko bat. Bai, hori da. Protokoloa dauzkagu gauza askotarako. Horien artean hipotermiarako. Eta kasu horietan, behin hipotermia bat eukita, prestatuko genituzke hipotermiaren graduaren arabera, baino berotzeko baldintzak beharko genituzke. Geneukan aire egokitu edo radiadore antzeko bat, aire beroa botatzen zuena, eta horri modu kaseroan esan genezake, egin genizkion apaino batzuk, zinta eta manta termiko eta poltsata batzuekin, eta lortu genuen hipotermia bat egongo balitz, aire bero hori gaixoaren gana bideratzeko eta... Ganbera moduko bat, ezta? Hori da. Gogoratuko dugu zer den hipotermia bat, eta zeintzuk diren hipotermiaren sintomak? Bai, azkenan hipotermia deitzen diogu, gorputzaren temperatura ohikoa baino baxuagoa izateari. Orduan, lehenengo graduetan, hotza sentitzen dugu, ez? Eta hotz horretatik babesten saiatzen gara, gero dardara batean sartzen gara, dardara hori ez da kontrolatzen dugun dardara bat, dardara hasi eta gorputzan dugun azukrea edo gastatu arte irauten duen dardara bat da. Etapa honetan posible diogu gorputzari lagundu, bai aurretik jarri diogun babesarekin eta baita ere edari beroak azukretuak emanaz. Hola zenbat eta azukre gehiago eduki, dardara horrek gehiago iraungo luke. Hidratazioa, azukre duna. Hori da. Eta etapa horretan denbora gehiago irauteko aukera izango zenuke. Eta gero pixkanaka, beste prozesu batean sartzen zara, eta pixkanaka konortea edo zentzua galtzen haste zara, gutxinaka lokartzen, eta azkenean hipotermia larriena izango litzake hildakoa dirudien hipotermia bat, ez? Pertsona horrek badirudi hilda dagoela, baina oraindik bere gorputza oso poliki, baino badabil. Zorionez, ez da horrelakorik. Ez, eta behar ere ez. Eta gaur egun Osakidetzako larrialdietan egiten duzu lan, ez dakite hango esperientziak laguntzen dizun gaur egungo zure eguneroko horretan? Bai, esperientzia guztien laguntzen dute, hori argi dago. Egoera oso ezberdina da, ambulantzian 3 lankide joaten gara, erizaina, teknikoa eta medikua, eta Antartidarekin konparatuz, txoio bada. Albakarrizun delako, ez da? Bai. Baina, larritasunean ere, lan egiteko taldean lan egiten dugu, han ere taldean lan egiten ikasi nuen, eta batez ere, osasun lankideak ez ziren lankideekin. Orduan, beti ikasten da, beti. Berriz ere itzultzeko asmorik edo planik? Orain gertutasunean ez, baina gustora itzuliko nintzake, ni oso gustora nintzen, bai. Oso ondo idurre, eskerrik asko. Bai, zuri. Antartikan bukatuko dugu gaurko saioa, baina ez lurraren arrasean, estratosferan baizik, 21 kilometroko altueran. Planeta osoa inguratzen du ozono geruza deiturikoak. 1960etik aurrera egindako ikerketek frogatu zuten, espraietan eta bestelakoetan erabiltzen ziren klorofluorokarburo edo CFC-en ondorioz, zulo bat sortzen ari zela geruza horretan planetaren hego poloan. 80ko hamarkadaren hasieran debekatu egin ziren CFC-ak, eta zuloa ixten hasi zen, orain arte. 4, 3, 2... Zabaltzen hasi da berriz, kasu honetan espaziora bidaltzen ditugun suzirien eraginez. Geroz eta gehiago dira, 2019an 417, 2024an 248. Houston arazo bat dugu. Zientziatik etorri zen irten bidea duela 40 urte, eta zientziak emango digu erantzuna ziurrenik oraingoan ere, edo hala espero dugu behintzat. Datorren asterarte, agur!